Kaixo, ontza naiz? Hegaztia naiz, hegan egiten duena. Arrautza batetik sortu nintzen, 7 anai-arrebekin batera. Nire amak hilabete bat eman zuen arrautzak berotzen gu oskolatik atera baino lehen. Gure abia zuhaitz lehor baten zuloan zegoen. 6 aste bete nituenean abia utzi nuen. Gautxoria naiz. Hau da, nahiago dut gauez ibiltzea. Gaua da, gehien bat, janari bila ateratzen naizenean. Ezin ditudanez begiak mugitu, burua alde batetik bestera mugitzen dut, nire inguruan dauden gauzak ikusteko. Belarriak diruditen lumak ditut buruan, baina ez dira belarriak. Entzuteko, begien ondoan ditudan 2 zulotxo erabiltzen ditut. Begi borobil handiak ditut. Nireak horiak dira, eta badira beste kolore batzuetakoak ere. Munduko kontinente guztietan aurkituko gaituzu, Antartikan izan ezik. Euskal Herrian adibidez, gutako 3 familia bizi gara. Horien artean, ni baino txikiago diren mozoloak. Ikustezinak diren zatak. Edo ontza zuriak, elizetako kanpaindorretan aurki ditzakegunak. Mundu osoan esan nahi ezberdinak eman dizkidate. Euskal Herrian adibidez, adimen gutxiko animalia bezala irudikatu naute. Aintzinako Grezian, jakiduria irudikatzen nuen. Amerikako herri batzuetan berriz, zorte txarrekotzat hartzen naute. Eguzkia badoa, zuloa uzteko unea. Agur! Ikusi duzu inoiz ontzarik? Zoritxarra, jakituria, tolesgabetasuna. Hainbat esan nahi, baina ze esan nahi emango zeniokezuk ontzari? Hurrengor arte, agur!